Bide honek heldutasun ereduko lehenengo eremuaren azalpen labur bat jasotzen du. Hain zuzen, lidergoa eta gobernantza digitala atalari dagokiona. Eremu honen baitan, lanbide heziketako ikastetxe zein zuzendaritza taldeak eraldaketa digitalaren mesedetan aspektu estrategiko eta antolaketakoak jorratzera animatu nahi da. Kolektibo zaurgarringanako oztopoak entzea eta kultura digital kolaboratibo eta seguruan murgiltzea. Eremu hau bost azpieremuz osatuta dago. Lehenengo azpieremuak ikastetxearen estrategia zehazten du. Non plan estrategikoaren barruan eraldaketa digitala ezartzeko plana eta helburuak jasotzen diren. Hauek lortzeko beharrezkoa diren ekintzak zehaztuz. Adibide bezala, heldutasun ereduaren osotasuna aintzat hartuko duen plan estrategiko bat izatea. Edo ikaskuntza irakaskuntza prozesuak plan estrategikoaren helburuen arabera garatzea. Azken adibide bezala, heldutasun eredua ebaluatu ahal izateko jarraipen plan bat izatea. Bigarren azpieremua garapen jasangarriaren tratamenduari dagokiona da. Hau da, genero arrakala ezabatzea eta talde zaurgarrien arreta bultzatzea. Gaitasun digitala garatzeko orduan errealitate desberdinak bermatuz. Adibide bezala, anistasun funtzionalak aukera desberdintasunari, informaziorako sarbidari, ikaskuntzari eta gaitasunak eskuratzari eragiten ez diela ziurtatzea. Errefortzu pertsonalizatuak eskaintzea gaitasun digitalen urritasuna duten gizabanakoei eta taldei. Edo azken adibide bezala, arlo digitalean genero berdintasunaren aldeko ekintzak sustatzea. Hirugarren azpieremua ikastetxearen kudeaketaren eraldaketa digitala jasotzen duen atala da. Non informazio sistema kudeatzeko politika definitzen diren eta prozesuen kudeaketa digitala bultzatzen den. Adibidez, informazio sistemak ustiatzeko eta erabiltzeko kudeaketa politika eta irizpideak izatea. Edo beste adibide bat, dokumentu kudeatzaile eguneratu bat izatea, erakundean ezagutza hedatzen lagunduko duen. Azken adibide moduan, datuen kontrola izatea, berauen azterketa eta ustiapenerako. Laugarren, azpieremua, lankidetza zareak aipatzen ditu. Non sare lankidetza sustatzen den, ikastetxe ikuspegi osoarekin. Eta ezagutza partekatzera animatzen den. Adibide bezala, ikastetxeko prozesuak kudeatzeko elkarlaneko tresna digitalak erabiltzea. Edo beste adibide bat, hezkuntza, teknologia, enpresa eta komunitateko elkarteekin eta erakundeekin lankidetzan aritzeko eta jakintza trukatzeko konpromiso hartzea. Bosgarrenean, inguruarekin komunikazio eta harremanak biltzen dira. Non komunikazio estrategia zehaztea eta nortasun digitala lantzea bultzatzen den. Beti ere, datu pertsonalen babesa aintzat hartuz. Adibide bezala, ikastetxeko prozesuetan, tresna digitalen partaidetzazko eta lankidetzazko erabilera ezartzea. Beste adibide bat, beste hezkuntza eragile teknologiko, enpresarial eta komunitario batzuekin lankidetzan aritzea eta ezagutza modu digitalean trukatzeko konpromisoa hartzea. Hasieran aipatu den bezala, bide honek azalpen labur bat jasotzen du lehenengo eremuaren inguruan. Gainerako eremuei dagozkien azalpenak eskuragarri dituzue beste bideo batzuetan.